Argantzuneko herriko eliza txiki geratu zen Ane Ganuza Barizelak jota hildako 3 urteko neskatoaren hileta elizkizunetarako. Herria saminduta dago, udalak 2 eguneko dolua ezarri du. Jaurlaritzak dagoeneko umearen heriotza argitzeko ikerketa abian jarri du. Zehaztu alizateko urgentzietan zer gertatu zen, eta gero Txagorritxuko ospitalaren pediatria zerbitzuetan zer gertatu zen baita ere. 3 urteko neskatua igandean izan zen Txagorritxuko ospitalean Barizelarengatik, baina etxera bidali zuten. Gauean egoera okerrera egin zuela ikusita anbulantzia eskatu zuten gurasoek, erantzuna Mirandako ospitalean Burgosen artatu behar zutela. Azkenean aitak bere kotxean eraman zuen umea Gasteizko Txagorritxura, baina bihotza gelditu zitzaion ospitalean zegoela. Alkateak dio sinestezina dela egun horrelakorik gertatzea eta probintzien arteko mugen gainetik pertsonak daudela. Yo entiendo que cuando es una cosa de urgencia, yo creo que no teníamos que mirar ni límites ni provincia. Horrelakoak askotan gertatzen direla salatu du Roberto Bajos, Trebiñuko zinegotziak. En casos como estos, lo principal es la vida. Hay que apartarse un poco de la política y atender a la ciudadanía, que es lo que realmente quiere. Erantzunkizuna batarena edo bestearena izan 3 urteko ume bat hilda Barizelak jota.